egiteko denborarik ez dugu izango. Dena den grabatuko ditugu. Ohiko kirol saioetan eskaintzeko. 21-16. Azkenengo sakea horixe izan du Pablo. Gonzalezek oraingoan bai, ongi erantzun dio. Zubietaren eskuinka da ona. Bikain Albitzu ere. Gozatu gabea. Eraman Sebastianek. Erki Albitzu. Pablo, luze, eta tanto, hortxe bukatu da partida. Lortu dute lehen da biziko puntua. Pablo Berasaluzek eta Jon Ander Albitzuk sailkapenean harrapatu dituzte Gonzalez eta Zubieta. Jardunaldi hasi besterik ez da egin, zer gertatzen den bihar. Bilbon eta gogoratu Jaun Andreok igandean Eibarko astelena pilotalekutik beste partida haundi bat eskainiko izuegula. Nor baino nor, alde batetik Aimar Olaizola eta Ibai Zabala, bestetik Xala eta